gaurko bigarrengo platera, usoa, salmiserara. Hori da. Hori da. Izenez da, izeko garaiko plater oso ezaguna, salmiserara, eta oraingo honetan, Xabierrek erakutsiko izue, nola egiten dan. Usoak. Hemen gaude, eguraldi goibela dao, izan gine, bueno, jake usoak egiten egian, baliteke igual uso pasabat izatea, baina hemen inorrezta pasatzen. Baina izi bakarri pasatzen da gaurko honetan. Eta jake ekarri ditugun bi uso, ba, prestatu dugu ditugu. Azingo gehi, Xabier? Bai. Osagaiak, porrua, azenailua, baratxurila eta tipula, barazki bezala. Hemen, nola ez, usoak, eta hemen, hornigai bezala, ditugu tipulinak, irugilarra eta ontsuak. Aragizalda eta ardo beltza, kriantza bat. Oso ondo, hemen ditugu osagaiak eta azteko prest. Bueno, orduan jarriko dugu zarte bat, usuak egiteko lehenu bezala. Hori da, hori da. Bueno, eta esan nahi dut, ardora hau berez egingo dugula gaur. Usua, osea, ardu hau jartzen dugula lagunak eta... Etxe bezena da maki. Bai, bineo esan nahi dut, normalian ez dugula holako ardo beltza jartzen. Ah, urteko ardua eta hola nahi zizan. Bineo, bueno, lagunak edo sabore hona guai bateko, orduan botako dugu pixkat berezia ardua. Gaur horteko eguna proposa. Hori da. Mundu guztia guri beika. Hori da. Orduan, listo. Eta geho baitare, etxeko ardua, gurutze berri, izen da guzti. Hori da. Haukonde Baldemarrek egiten dizue, zuentzako espreski. Hori da. Oso ondo. Bueno. Ba, bueno, pixkate egiten zan da platera hua aurre datu indau. Zerratik, usua egiteko garaian demora bihar du lako. Eta ordan, hemen dazkagu, osagai guzti hau edanak txikituta, oli juakin, eta, zera, erramu... Osto batekin martxan, baina misterioik ez daka. Hiru gauza hauek, hemen, lau gauza hauek, hemen, naztuta. Hori da. Horiek, hemen, aurreatzeko. Parte badeatu martxan. Abai. Isto, zeituen, zeituen jarriko martxan. Usoak lumatuta, lumatziak ebadu bere lana, Asko, asko. Asko, bai. Baina gurutzea askotan egin. Iztariak eta ekartzen digute usuak. Bai. Nio, klaro, lumarekin eta denarekin, eta geho lana doka. Lana doka, bai, arrazu ezu. Zuek habilidadiare, ja, velozidea bizkazia zartuko dugu zuen, baina, bueno, bineo lana du, bere lana du. Eta geho, zera, lana eta narratza da bizkaz, Zuek, luma batea, bestea, tal, eskuan, bai. Bueno, orduan, nahi balin batzu, ardo beltza ereki, orduan, ningo dugu atzo bezala, eperrak, koloria eman, batetik kanta bezala. Baina, jarriko da martxan, Bai, bai, bai. Baza, izitzen aziko. No, haremos subina honditian jarriko dugu, aldarbe zingo dugu, honela, tonela. Listo. Listo, eta zabalo daka ipurdila eta meno beto. Ardu erabiliko dugu, kasu honetan. Eperrak inezin joan arduik erabili koinaka eta gaurko honetan ardua beltza. Bai. Tantan ez dugu botako, geho porratu inberko dugu pixka. Geho koloriare oso politia maten jo, ardo beltza. Baina egin izan izaten geho, dana bota, tantan guztiztu botala, botako, guztiztu botako. Zatzio. Eiz, ardo pixkatekin porratzeko orduan, gauza ona. Hemen eperra, gaurko honetan guzoa, baina ez deuna erabiliko da, eizako erregina, eta eizako erregina da, Oiagorra. Oiagorra. Hori da. Momentu honetan debekatuta dago. Debekatuta dago, ezin da... Jatezetan ezin da gan. Ezin da. Dorbeak... Hori da. Eizan... Eizatu posible da. Hori da. Eizatzea posible da. Baina zaltzia debekatuta dago jatezetan. Hori da. Pena bada. Pena bada. Bai. Guretako, oza, dakiduna prestatzen horrela pena bada. Bagin azkagun bezeruak apropos horreta etortzen zianak, bai. Baina, bueno, zengo dio, ba. Hala, ba. Bueno. Aldatuko dugu dize, Orduan, ja koloria badakate. Bai. Orduan, jartzen dugu. Hemen. Urzua. Hori, erderaz ezaira bada, no? Todo lo que huela, a la cazuela. Todo lo que huela. Zuzola. Baina, hori euskeraz ez dakien, no dezen, Bueno. Hau, kendengo itxut? Bai. Hemen, ja. Usoa dozkago hemen, berdurarekin.
Eta hoi, ardo beltza botako jugu hemen. Deu botako izuz? Bota. Vale. Gehorako? Gehore saltza, koloria bereziatea, emango zaio. Piskatutiko dugu. Eta hemen daukagu, haragi salda. Eta hoi, bai. Hau eperra baino luzeago izaten da, eh? Demora pixka gaio. Bai, egosteko. Are, iru ordu orden bat ola eman ginu zen? Hemen ordu eta erdi ordu eta la orden... Eman behar zaio. Gio alare, jakiteko usua inadon edo ez, hartzen zaio hemen dikan. Truko bat. Bai. Eta hemen, hanka, inbertzaio, hola, bi diatzarekin zapaldu. Bai. Eta ez zurra... Zinaino iristen zean ean? Ordu inadon. Hemen jo badia oso batzuk ordu batekin nahikoa dagoetela eta beste batzuk igual hiru ordu. Hori da bai. Geo ez dauna komentatu da, esan dugu lumatu deula usoa, baino baitare lotu egin dugu lokarriakin. Bai. Eta hau gehien bat ohitura da, ba, zuek ite dituzuen nien ingozuek azuelka bat, hogei pieza, eta, behin bitik angora eta hobeto manejatzeko eta orduan lotzia. Ez? Eta geho ere presentazioa. Presentazioa bai, bai hankaketa, bintuta, eta hori dana. Bueno. Presentazio eta gio ez galtzeko, klabe soltatzeko. Hori da. Hori da. Orduan tapa jarri eta utzeko jogu hor, pues ordu tapa. Betero. Oso ondo. Bai, ordu betea, ordu bete, hoxe, hasi behitzen orduan hasi hanka ikutzen. Hori da. Vale. Hola xen, zan da bezala, gutxienez, ordu bete. Ordu betetik aurrea, behitzen hasi. Hori da. Momentxe, nongo geha guzain. Ikusleai esan, pixkat guk lana aurreatu egin deu, eta izan da, zea, usoak atera, zutatik kanpoa eta barazki guztiak beti bezala birrindu eta iradokizunetik pasa, txinotik pasa eta berriz irakin, ez? Eta gero, zea, txorilla bea, usoa erditik ebaki bakarrikan, hori zen. Iteko garaian bi inditugu, bat daño, biti gora inderrezaten da askotan. Zaltzako hobeto eltzitzen dio eta asko hobeto gelitzen da, ez da? Minimo, hola, iten azita hobeto bi itia. Eta ego kasu honetan, hemen dago bat, erditik ebakita, zerratik razilluan momentuan janber duelako eta momentuan berotu duelako, hori da misterio bakarra. Eta bitarte honetan hemen, salteatu ingo dituzu, zeak, ba bueno, hornituko ditugu, ba, tipulinakin, irugilarra eta ontsio batzukin. Azken salteu emango ditu, lehenotu jo pixka eta horretu da gau, baina ben zuek ikusteko moguan, azken ikutu hori emango deu, eta listo, hola isen, eh? Eta bi gauzakil, ba, platerian zuei aurkezteko lanak eginda. Jarriko zu? Platerian? Bai, bai, bai. Bentsa, nahi pixkatea platera, kutsare bat egin, kurioso bat egin, dut. Bi erdika, bi erdikakin, razillo bat. Bentsa, aurrian, zuek ikusteko moguan. Usoa. Aurreko egunetan eperra egin ginun, eta kasu honetan, usoa. Salmizerara, salmiza, oso ezaltza ezaguna da, frantzitik datorren saltza bada. Hemen ikusten da nola ardo beltzarekin egin dugun. Eta ze kolore desberdina hartzen dugun. Koloria desberdina daukala, asko zei beltzagoa. Zikotekela da. Zikotek. Hori da. Zinkainetikan, aurreko egunien ezan izuen bezala, behar duena bota, eta zoratzen dana, hobeto izaten dela, ontzi txiki batean ateatzia. Habeke bai, aldamen batean. Inguratuta eta horrela, nola nahi zu, presentazio hola, buelta-buelta jarriko aldio. Bale. Hablela tiki-tiki-tiki-tiki. Euskat, desberdintzeko. Hiru osagai hauek alkarrekin oso ondo, eh? Oso ondo, hiru hilaran ikutua, ontsuak, ontsen garaia baitare, ibiltzen altza ontsu mila. Bai, minio, eitut harrapatzen, txarrana. Erosi bai, minio, harrapatu. Harrapatu izango litzake besteen zeatokian, bildu, zaten da, ontsua bildu. Ez dela harrapatu, beste baten terrenuan zartu ezke horrela. Bale, bagaurko bigarrengo platera, usoa, eta hemen dugu, ni dastatzeko prest.
baina lehen da bizi gure xefaren azken ukitua. Uzoa gorritu, barazkiak gehitu eta dena erregozi. Ardo beltza eta salda bota. Hornigaiak, tipulina, ontoak eta irubilarra salteatu. Xavier, tastatzeko prez, baina lehen da bizi botella ardua ireki deu eta porratu inberko deu. Probaitu, erreko jo. Zerbitu jozu pixkat? Eh? Bueno, ni nahi nun esan, nahi ardo hau gustatzen haula asko. Eh? Eizak igateko, uzoakin, kasu honetan. Uzoa edo eizarekin. Eh? Maridaje bezala, guan deitzen zelio, maridaje, da ardo honekin gustatzen zaio. Oso goxua da ardo hau, eh? Konde Baldemar. Konde Baldemar, espreski, zuen etxeako indako etiketakin. Hori da. Hori, urte guztien egitzen zu ardo hau? Bai. Bai. Eta guan, uzoaren garaian baitare. Bai. Osondo. Ba, hori, tastatu baino lehenengo dugu, ez darri el preparatuko dugu, piskatola? Bai. Bai, venga, bai. Bueno. Bueno. Eizan izenian. Piskat, eh? Prestatu. Eta guan, listo. Baratzeko. Mendik araziko naiz. Ularretik, eh? Harkin da dau. Bueno, zure izen nien, Xavier. Izan saltza, badu bere indarra, txorio bere ematen duena. Eta orain, ezea, hornigai bezala jarri ditugu. Bai, ontsuak eta tipulina, eta irugilarra. Kominaketa eta saltza, oso ondo erten zau.